Auzolanak hain justu ere esan nahi duena da alde batetik pertsona bera, etxea, baserria, burujabea dela. Bere buruaren kontzientzia duela eta bere eskuen, bere lanaren jabea dela. Eta bigarrenik, kontziente dela, behar izan batzuei aurre egiteko ezinbestean ondoko baserriekin, auzoekin, elkarlanean aritu behar duela. Hor, uste dut, aurki ditzakegula auzolanaren bi oinarrizko ideia. Batetik, pertsona burujabea izatea, pertsona, etxea, baserria, bere buruaren eta bere eskuen jabe izatea, eta bigarrenik, besteekin elkarkidetzan aritzea. Honek azken unean, zer esan nahi du? Esan nahi duena da, gure egunerokoan, gure beharrei aurre egin behar diegu, saiatu behar dugula, gertuen dagoen hortatik abiatzen. Nola lortzen dugun gertueneko eremutik erantzunak ematen gure beharrizanei. Eta behar den kasuetan ondokoekin kooperatzen.